Bueno, ze ikasi zenuen udan, nolatan sartu zinen mundu honetan? Bueno, txikitxetik betire, hori, etxin da amakin jartzen nuen eskulan arekin, da hori nahiko garbi nauken zen nahi nuen ikisi. Eta arte derrak inun lehioan, eta hangexen bado hilintzen pintura mundun daura saltzatzen, teknika diferentik eta hori ikisi nitu, baina gexen bat pintura dedikaute. Eta gero handik erten nuen, kapa estudian nuen bazpare, irakasle izeteko lokesa, eta gero azkenin hasi nintzen erakusketak eta egiten, eurekasaka, kuaderunak eta hola, eta hortik segiduet, ontsa arte, igual, zazpi bat urte hola, ontan egin naizela. Eta gero zuertiukide bat, hori garaje bat dauket hemen urratein, eta azkenik izan lehiku dauket nire kuadruketa sartzeko, eta azkenin dimentsio handixetako kuadruketa egiteko oso ondo da. Horreipe ez da hitzeiuko nahin beste. Eta holako lanak ikusitea ikuste du eskue badaukezula, baina azkenin inspirazioa asko horkoa, ez? Ideia hon batek asko hartzeko. Bai, azkenin hori berdezu, hasieratik, lehenengo gauzila inspirazioa duzu gogori, ez? Erten berdizu, igual imagen batekeko lokezea, eta gero pasatzea hori nola eta sortzea. Baina inspirazioik ez baldema alperrik. Nola bilatzezu inspirazio hori? Herri diferentetata jutezea? Nik uste barrun daukeula zehose hori momentuka gaina aldatzen jutea, ez? Momentu honetan igual apetezitzeit kaliketie o lokezea, ez? Da orduan horri utzi behar dixozu. Eta igual hemendik hilebetea, esatet, nahi dut lorak pintatzie, barrutik gertatzizun hori, ez? Beti intentatzet hori viajatzi eta hola, eta guztoko paisajik eta erretatutan zaiki gordetzie, eta gero azkein artxibori daukezula errezo da. Oin erropatan ikusi doia zizeala mundu hortan irikitzen, zemoz dijo, ez? Ondo, guztu hain naiz, bai. Oin arte egizizan beti pintatzen da, argazkisekin da kolaxa eta ibili, eta oin dela urte betola zinitzen dibujatzen, dibujuk eta egiten, animalixek eta betu inspirazio kanbixo ziten, da era horta. Eta jo, esan, ozeatik ez erropa pasatzen ez, zeharra izango zen hori, igual jende ikusitxe bat eta inspiraut eta hola, eta hori, azintzen informatzen daola, pixke moiu nintzen eta atrebi nintzen, eta oso guztua. Eta gero klasika emate jozu, ez? Bai, hementxe emate jut urratein, eta, bakoitze bere saltzan jarrutzeko, ez? Nik intentatzit pixket irakasle baino eso igual laguntzai izeten da, igual behasik dauzkeben guztu hoxetan laguntzie. Nik hau nahiko nukein, intentatzet hori nola erakusti pixke bideratzie eta pixket inspirazioekin da laguntzie eta egiz izan da guztua, porque nik behasei aportatze soet, imaginatzet, baina behasiek niri asko. Ze igual zu beti gauze antzekuk egitiozu eta hola eta igual ikasle bat etortzea eta behak egitunak harradi ikusti zeu, da jo, ze harrein dezu ez, da horreke bai, azkenin elkarlana bezala da. Eta gazti elkargunina bai, ez? Bai, umiei. Dauzket behatzi eta 6 urteko umik. Eta ondo, totalmente alde horrezu txipe, porque oso klase diferenti die, baina asko betetzen hau batxe, porque umik oso, takit, diferenti di. Eukitze gauz bat gero zarretan ez tezun eukitzen da, hori importanti da mantentzie. Bat daukezu, hola mimo handinik egin dezun lanen bat, zuretat espeziala dana? Asko dauzket. Nik uste bakoitzekin zure zati bat bezala juteala, orduan bakoitze berezi bezala gelditzea. Eukiko bat ematola zea, baina, hain momentun ez da egitzein esan, eix izan da. Bat ematek eskatzea aldizu, kuadron bat behar nahi duen bezala, asko. Zigenti alda jendien. Bueno, de todo dago, ez? Batzuk, esatei ni nahi dut, bazarri hauen, era tradizionalik nahola, oleoz dana eta hola, eta azkenik behar nahi baldema, nik hori intentatzetekie. Betiren ere ikutu sartzexot, baina behar nahi duna, ez? Eta gero beste batzu daude, libre latzi zuenak, eta, desberdin. Ez da oso ederra libre latzie, baina mugau ere ez.
Hemen testura diferentik dauzkatu, ez? Bai, bueno, hau da, nahi bilidat hemen kolaxa alde batetik normal peote eta gero hemen parte hontan danin transferra, ez, hartara lehen egin deten bezala, hori, papelan zea hori gelditzea, papela erten da bezala, eta ero interesatzezat, hori, rotula horikin da, pinturiz hartzezunin da, ez prezio gexo bezala gelditzea volumen gexo. Do you remember when we used to live things separate? We hadn't never thought that could be possible. I'm glad you had your life, so good to listen to your past. All of those things brought you with me, and now with you. You're always such a fool. I deserve the waste of life I never had before. You always stole so smooth. Goodbye, so true. I hear the dream I never had before. Ez zaudela gauz batea eguel mugaute ez, beti sortzeko gogorrekin idea diferente. Ez que nik uste derri hor berdezula hori segitzen nahi mazu aurrera, porque estankatzen mazate beti huela eken, azkenin aspertuko zehazeu eta bestike bai. Horren beti intenta berdezu, eta azkenin barrutik ertetzeit ez, beti gauze diferentik egin da, bari. Zerrek betete zaitu lan hontan? Ez dakit. Zure kamisetaekin kalingero bat ikustie? Hombre, bai, hori bai. Zuk eitezun gauze bat eta gero kale hartetzezu eta jende ikustie eta gaina ezatie kendur ez tetekien, kriston eharra horrek, bueno, ematizu. Bai, eta gero kuadrotan dare, hori ez, egitozun lanak eta ikustie jendit hori eta zorionak emati bakarri, ja hori netzat, kristona da. Duki ditut neure faiuk eta hola, eta azkenin ikizten jun berdezu. Material bat beste baino bio... Bai, hori da, eta gero tintatan aldiotea, gero sekatzeko ordu errespeta berdezu, eta hori dana. Eta hoxeranak, ikizten jun naiz, pixkenaka, eta... Lehen esan dizutena ez, hor jundie kamiseta pilie, alperrik, da morro matizu, baina hola ikiztea. Konpentzak bizurtez. Bai, horrela xe ikiztea azkenin. Bat ondo itxeko zumagizki? Omar bat? Bai, ondo zin. Come home in the morning like my mother says, when you're gonna live your life right. Oh, Mama dear, we're not the fortunate ones, but girls just wanna